aurreikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne, hilean 45 € ordainduta. Kontratatu 17 dendetan eta euskaltel.eus. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Gobernantza ereduarekin eta Euskal Estatuaren inguruko jarraipenarekin batera, pertenentzia atxikimendua da 6. naziometroak jorratu duen gaia. Kontzeptu labainkorra eta gutxi landu izan dena Asier Etxenike Aztikarreko teknikariak azaldu duenez. Datuen arabera, Euskal Herriarekiko atxikimendua eta Espainiarekikoa eta Frantziarekikoa positiboak dira, baina lehena gaientzen da. Utxetika marerako eskalan batez beste 7,8koa da lehena eta 6,4koa bigarrena. Halere lurraldez lurralde badira aldeak eta Nafarroan 3. atxikimendu bat nabarmentzen da horien gainetik. Hain zuzen lurraldeari espresuki lotua dena. Emakumeon aurkako indarkeriak bizirik dira tamalez Euskal Herrian eta kasu berriak ezagutarazi dira azken orduotan Donostian eta Gasteizen. Erasoak gaitzesteko asmoz elkarretaratzeak antolatu dituzte 2 hiriotako udalek astearte honetan. Arratsaldeon eta ongi etorri. Venezuelan atxilotutako 2 bilbotarren kasuan berri gehiagorik ez. Bertako gobernuak CNIko kideak diren horri eusten jarraitzen dio eta Nicolas Maduro herrialdean bidaiari gisa zeudenaren argudioa deuseztatu du bere telebista programan Basoa eta Martínez turista terrorista izendatu dituelarik. Ahora resulta que eran unos buenos muchachos, turistas, que estaban paseando y que fueron capturados por la dictadura venezolana y fueron desaparecidos. Todos estos terroristas, turistas terroristas, que en su tiempo libre van a poner bombas, pues. Sencillo. Ellos vienen de turistas, turismo, un nuevo tipo de turismo de aventura, ¿no? Vienen a poner bombas y matar gente aquí. Euskal Autonomia Erkidegoan izan beharreko gutxieneko soldataren eztabaida martxan da. LAB sindikatuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako langileek hilean gutxienez 1.600 € kobratzaren alde borrokatuko duela jakinarazi du. Bestalde atzo legebiltzarrean egindako agerraldian kantitate propioa izatea aldarrikatu zuen Mikel Torres sailburuak. Alderdi emozional eta kulturalak dira Euskal Herriaren parte sentitzaren oinarri nagusiak naziometroaren arabera. Euskal Herriarekiko atxikimendua Espainiarekikoa edo Frantziarekikoa baino handiagoa da. Nafarroan lurraldearen parte sentitzea da ohikoena eta Euskal Herriarekiko eta Espainiarekiko atxikimendua ere sentitzen du jendeak. Venezuelan atxilotutako 2 bilbotarren egoerari buruz ez du datu gehiagorik zabaldu Nicolas Maduro buru duen gobernuak. Bertako telebista batean daukan
Programan Madurok bi euskaldunak Espainiako zeneiko espioiak direla berretsi du eta turista terrorista gisa izendatu ditu. Espainiako gobernuak akusazio hori defendatzeko beharrezko datuak plazaratzeko eskatu die Venezuelako agintariei. Eusko Jaurlaritzak bestalde laguntza eskaini die Jose Maria Basoa eta Andres Martinezen senidei. Ahora resulta que eran unos buenos muchachos, turistas, que estaban paseando y que fueron capturados por la dictadura venezolana y fueron desaparecidos. Todos estos terroristas, turistas, terroristas, que en su tiempo libre a poner bombas, pues. Sencillo. Ellos vienen de turistas, turismo, un nuevo tipo de turismo de aventura, ¿no? Vienen a poner bombas y matar gente aquí. Tienen vínculos, sabemos que van a decir que no, vínculos con el Centro Nacional de Inteligencia de España. Eusko Jaurlaritzako kideen agerraldiek aurrera dihardute Gasteizko legebiltzarrean. Gaurkoan lehen bizi ogasun sailburuaren txanda izan da legegintzaldi honetan bere sailak garatuko dituen ekimenak aditzera emateko. Quizás, si alguna de ellas entienden ustedes que no Ostea, Maria Ubarretxena, Eusko Jaurlaritzako gobernantza, administrazio digital eta autogobernu sailburuak abiatu berri den legealdirako dituzten helburu nagusiak azaldu ditu Eusko Legebiltzarrean, erakunde gobernantza publiko eta segurtasun batzordean. Autogobernuaren saila bere gain denez, Gernikako estatutua osorik bete dadin buru belarri lan egingo dutela azaldu du 1979an onartu zenetik oraindik 29 eskumen falta baitira eskualdatzeko. Aurreratuta daudela esan du eta gizarte segurantzarena eskualdatzeko barne lanketan hasita daudela. Gasteizen jasotako azken sexu erasoa gaitzestu nahi izan du udalak. Hala elkarretaratzea gauzatu dute bertako ordezkariek eguerdiko 12etan. Azken egunetan gainera 3 gizon atxilotu dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuan indarkeria matxistagatik. Gasteizen emandako azken sexu erasoa salatzeko elkarretaratzea egin dute udal ordezkariek asteartean. Erasoa irailaren 8an burutu zen eta ertzaintza gertakariak ikertzen dago honezkero. Gasteizko alkateak Maider Etxeberriak eraso hauen aurrean ezikusiarena egiten duten pertsona zein alderdiak salatu ditu eta kezka adierazi du azken hilabete eta erdian hirian gertatu diren horrelako gertakarien kopuruagatik. Que a pesar de que haya incluso gente que todavía y partidos políticos que todavía quieren evidenciar que no existe la violencia machista, bueno, pues esta es la triste realidad. Desde el Ayuntamiento vamos a seguir impulsando nuestras políticas para denunciar este tipo de hechos, desde luego activando todo tipo de campañas de sensibilización para animar a las personas, a las mujeres, a que sigan denunciando este tipo de agresiones. En este caso esta es una realidad terrible. Hace poco también nos volvimos a reunir aquí, la semana pasada no es la primera vez que nos reunimos por este tipo de motivos. Azken egunetan 3 izan dira salatu diren indarkeria matxista kasuak. Gainera, hilabete pasatxoan, honezkero 4. aldia da udalak indarkeria matxistari erantzuteko protokoloa aktibatu duena. Donostian azken asteetan gertatutako bi sexu erasoak baztertzeko elkarretaratzea egin du gaur eguerdian udalak. Azkenak Gipuzkoako hiriburuko Gros auzoan gauzatu zen ostiral goizaldean. Ertzaintzak oraindik ikerketa irekita dauka. Azken asteotan Donostian bi sexu eraso izan dira. Azkena Grosen, Katalunia plazako aparkalekuaren inguruan. Ostiral goizaldean izan zen eta ertzaintzak ikerketa irekita du.
Egun batzuk lehenago hiriko lurpeko beste aparkaleku batean beste sexu eraso bat egin zen, 10 auzoko Easo plazan. Erasotzailea atxilotu eta espetxeratu zuten. Donostiako udalak adierazpen instituzional bat onartu du aho batez erasoa erabat gaitzesteko, eta elkarretaratzea egin du eguerdian Alderdi Ederren. Udalak erabateko irmotasunez gaitzetsi du erasoa. Azken egunotan bi erasoren berri izan dugu da, eta horrek kezkatu egiten gaitu eta nazkatu egiten gaitu, aurrekoan esaten nuen bezala, ez. Horredakoak gure hirian ikusteak, nazka eta gaitzespena eragiten dute, dudarik gabe. Babesa eta elkartasuna adierazi nahi izan dio alkateak biktimari, baita bere familia eta hurbileko ingurukoei ere. Eta baita ere elkartasun mezu bat adierazi, sufritu duten biktimei eta ohikoa den bezala udal zerbitzu guztiak beraien eskuetan jartzen ditugu. Azpimarratu du horrelako erasoak gizartan oraindik nagusi diren indarkere matxistaren eta genero desberdintasuneko jarreren adierazpenik iguingarriena direla, eta Donostiako udala gaitzetsi egiten dituela. Horiala nabarmendu du ezinbestekoa dela balioetan eztearen eta gizonen eta emakumeen arteko berdintasunaren alde lan egiten jarraitzea. Baita horrelako jarrerak eragiten dituzten faktoretan egunero esku hartzeko beharra azpimarratzea ere. Euskotrenen 2022an egonkortze prozesu bat gauzatu zuten. Plazaratutako plazak betetzeko eskatutako euskara mailaren aurkako helegitea aurkeztu zuen UGT sindikatuak. Gaur goizean izan da epaiketa eta euskararen aurkako erasotzat jo duten ekimen hau salatzeko elkartu dira Bilboko epaitegiaren atarian LAB eta ELA sindikatuak. Bertan izan da Xabialo. Euskotreneko egonkortze prozesuaren baitan esleituko diren lanpostuetan euskararen eskakizuna baliogabetzeko eskatu eta salatu du UGT sindikatuak. Hori dela eta sindikatuek elkarretaratzea egin dute Bilboko epaitegien atarian, salaketa gaitzetsi eta euskaraz bizi eta lan egiteko eskubidea aldarrikatzeko. UGTek jarritako salaketa aurrera egin eta gaur egin dute epaiketa. Euskotrenen enplegua egonkortzeko prozesuan UGT sindikatuak euskarazko hizkuntza eskakizunari helegitea jarri dio eta hori salatzeko gehiengo sindikalak elkarretaratzea egin du Bilboko Justizia Jauregiaren atarian. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak izan ezik, bestelako sindikatuek hartu dute parte elkarretaratzean. Azkenengo denbora hauetan ikusten ari gara euskal hiztunen aurkako erasoak gehitzen ari direla eta badagoela makinaria zapaltzaile bat, nahi dutenak euskal hiztunon eskubideak urratzeko prest dagoena, eta makinaria zapaltzaile horren horrean gu gogorretatik gongoa dela horre egiteko eta euskal hiztunon eskubideak defendatzeko beti prest. UGTek jarri duen helegitearen gatikan, hemen gaude, orain arte Euskotreneko azkeneko bitzarmenak UGTek sinatu ditu eta kontsolidatzeko plaza hauetan helegitea jarri dut euskararen kontra. Normalean Euskotrenen sartzeko B2 eskatzen da eta plaza hauen kontra helegitea jarri du. Euskararen aurkako oldarraldi judizialaren baitan kokatu du LAB sindikatuak erasotzat hartu duen helegitea. Sindikatuak nabarmendu duenez, denboran hainbat hamarkada atzera egin eta euskararen normalizazio prozesuan azkenengo urteetan Euskotrenen egindako lan guztia baliogabetzea du helburu helegiteak. Elak bere aldetik UGTren jarrera eta erabakia salatu du eta esan du euskararen normalizazioan eta zerbitzu publikoen euskalduntzean pausoak eman behar diren honetan guztiz tokiz kanpo daudela horrelako salaketak. Donostiako udaltzainek ez dute zertan B2 euskara maila izan, horixe islatu du Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak argitaratutako ebazpen batek. Hala, pasaden abenduan Donostiako udalak jarritako errekurtsoa errefusatu du auzitegiak. Eneko Goia, Donostiako alkateak halako erabakiek euskararen normaltasunean eragin oso negatiboa dutela baieztatu du. EAeko Justizia Auzitegi Nagusiak errefusatu egin du Donostiako udaltzaingoan euskararen B2 hizkuntza eskakizuna eskatzea. Udalak errekurtsa jarri zuen joan den abenduan Donostiako administrazioarekiko auzietako 3. epaitegiaren ebazpen baten aurka. Gure iritziz behintzat horrelako epaiek
euskararen normaltasunean eragin oso negatiboa daukate, eta are gehiago zalantzan jartzen du benetan hizkuntza ofizial batek zer suposatzen duen hiritarrei dagokionean, eta hiritarrei eskaini bertzaizkion zerbitzuak euskeraz emango direla bermatzea. Hori zalantzan jartzen du eta hori guretzako behintzat oso larria da. Auzitegi nagusiak baina orain atzera bota du Donostiako udalakari jarritako helegitea. Epai horren arabera ezintzaile euskara jakite eskatu unitate horretako udaltzain guztiei. Donostiako udalak hala eskatu arren. Donostiako udaleko tokiko gobernu batzarrak 2022ko abenduan udaltzaingorako plaza horien oinarriak onartzeko hartutako erabakiaren aurka partikular bate jarritako errekurtsoa onartu du EAEko auzitegi nagusiak. Salaketa jartzerakoan argudiatu zuen bi lanpostuetan B2 hizkuntza eskakizuna egiaztatu beharrak konstituzioan jasotako funtzio eta kargu publikoetarako berdintasunez iristeko oinarrizko eskubidea urratzen zuela. Bada Donostiako epaitegiak arrazoia eman zion honi. Uste baitu administrazioak bilatu behar duela bidea herritarrek euskaraz komunikatzeko aukera bermatzeko. Euskaraz ez dakiten horiei enplegu publiko lortzeko duten eskubidan diskriminaziorik eragin gabe. Hala ere erabaki hori ez da irmoa, oraindik kasazio errekurtsoa aurkez baitaiteke auzitegi gorenean. Donostiako udala aztertzen ari da nola egin aurre honi. Beraz, zerbitzu juridikoak aztertzen ari dira, zein bide izan dezakegun epai honen aurka egiteko, gure borondatea irmoa delako. Udalak dio euskal administrazioek hiritarri zerbitzua elebitan ematea bermatu behar dutela eta hori defendatuko dutela dituzten tresna guztiekin. Ekonomian borrokari jarraiki hasi du ikasturtea Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Izan ere, legegintzaldeko herri ekimen bat aurkeztea erabaki dute Gasteizen, ahalik eta gutxieneko pentsioak osatzeko diru kopuru bat ezartzeko asmoz. Herriko pentsiodunen mugimenduak legegintzako herri ekimen bat aurkeztuko du Gasteizko legebiltzarrean. Gutxieneko pentsioak lanbide arteko gutxieneko soldatarekin parekatzeko helburuarekin. Pentsiodunen mugimenduaren bozeramaileek adierazi dutenez, gutxieneko pentsioen osagarri bat bermatzeko lege bat proposatuko dute. Diru sarrerak bermatzeko errentaren egungo irizpideetatik kanpo testu arau-emaile propio gisa. Pentsiodunek behar besteko diru sarrerak jasotzeko duten eskubidea islatuko duena, bizitza duina izateko helburuarekin. Legegintzako herri ekimena sustatzeko erabakia irailaren 3an hartu zuten. Lurralde plataformek Gasteizen egin zuten koordinazio bilera batean. Ekimena izapidetzeko onartzen baldin bada, hau gauzatu dadin 10.000 sinadura bildu beharko dituzte otsaila baino lehen. Gutxieneko soldataren inguruko eztabaida martxan da berriz ere Euskal Autonomia Erkidegoan. Atzo Mikel Torres Eusko Jaurlaritzako Ekonomia Lan eta Enplegu Sailburuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako diru kopuru propio bat adostea defendatu zuen Gasteizko legebiltzarrean. Labek bere aldetik langileek gutxienez hilero 1.600 euro kobratu beharko luketela aldarrikatu du. Kanpaina bat jarri dugu martxan, lantoki, kalean, naiz instituzioetan aldaketak exigitzeko. Lehenik eta behin, 1.600 euroko gutxieneko soldata. Emakumeek, langile migratuek, gaztek pairatzen dituzten arrakalekin amaitzeko. Bigarrenik, 30 orduko lanaldia. Digitalizazioak, transizio ekosozialak edota zaintza krisiak planteatzen dituen erronkei aurre egiteko. Eta hirugarrenik, zerbitzu publikoen garapena. Hezkuntzan, osasunean, zaintzan edota etxebizitzari dagokionez ditugun beharrei aterabide emateko.
Labek negoziazio esparru propio baterako deialdia egin du Ipar Euskal Herrian. Atzo Baionan gauzatutako agerraldian egun dituzten eskumenak zabaltzeko eskaera egin zuten negoziazio kolektiborako espazioak izateko beharra aldarrikatu zutelarik. Garrantzitsua da guretzat olako instantziak martxan jartzea, bai pribatuko langileentzat, baita ere publikoko agenteentzat. Gure ustez, urbilduz olako eremuak negoziazio eta erabakitzeko guneak urbilduz, indar hajemana ere gure aldekoa izanen da. Eta gure ustez, iritsi da ere garaia gure lan baldintzak duinak izaiteko. Eta badakigu olako gune batean eta behar den indar hajemana sortuz eta indarrean edo indartuz, lortuko dugula konbenio kolektiboak edo eskubide berriak ukaiten gure lan baldintzak duinak izaiteko eta hori denentzat. Lehena, enpresetan eta kolektibitateetan zabaltzea gure proposamena, eta hori da gure helburua, langile guziekin partekatzea egiten dugun proposamena, eta gero, labek ezin du gauzatu bakarrik olako gune bat, ez dugu bakarrik negoziatuko eta martxan jartzeko, beste eragileak ere izan behar dira, inguruan, beraz egia da, ogoi bat eragilean gana joko dugu, gure proposamena aurkezteko, eta haiek ere, engaiamendua hartzeko, azkenean gure lujaldean lortzeko burujabe soziala izaiten edo pixkat gehiago. Nazioartean osasun arazoak tarteko Dominik Pelikoten deklarazioa atzeratuz joan da, ariketa gaur epailearen aurrean hitz egin duen arte. Giselle Pelikot emaztearen aurka egindako guztia aitortu du. 2011tik 2020ra emaztea konortea galdu arte drogatzea eta internet bidez gizon batzuekin harremana egin eta emaztea bortxatzera eramatea. Latinoamerikan sute sorta zabala jasaten ari dira hainbat herrialdetan zehar. Informazio gehiagorako gurekin dago gure kolaboratzaile Bero Satrustegi. Komunikabideek aste honetan zendu den Alberto Fujimori, Peruko presidente hori eta diktadoreak oraindik ebatzi gabe dituen epaiketak gogoratzen dituzten bitartean, bigarren plano batean gertatzen ari dena ekarriko dugu erdigunera. Eta hau ez da bakarrik Perun, Hego Amerikako hainbat herrialde baitaude sutan. Boliviako gobernuak jakinarazi duenaren arabera 4 milioi hektarea erre dira herrialdean. Airea arnasezina bihurtu da eta horregatik Santa Cruz, Beni edo Pando bezalako departamentuetan eskolak bertan behera gelditu dira. Esan gabe doa suteetatik gertu dauden komunitateen egoera askoz ere kezkagarriagoa dela. Perun bestetik 24 eskualdeetatik 20 daude suteak. 163 sute erregistratu dira, gehienak Cuzcon, Huancavelican eta Huanukon. Brasilda, beste kasu bat hilabeteak dira suteak gertatzen ari direla. Gobernuak adierazi du urtea hasi zenetik ia 7 milioi hektarea erre direla Brasilgo Amazonian. Honi zonaldeak bizi duen azken 100 urteetako lehorterik latzena gehitu behar zaio. IQ Air enpresak airearen kalitatea monitorizatzen du eta honen arabera Brasil, Peru eta Boliviako Amazoniako airearen kalitatea oso arriskutsua da. Brasilgo herri indigenen artikulazioaren arabera, APIP, portugesezko siglekin, sute hauek ez dira naturalak. Nekazaritza negozioaren edapenak eragin ditu. Negozio egin nahi duten enpresak daude, atzetik alegia. Azpimarratzen dute, Cargill, Amagi edo JBS bezalako multinazionalak daudela Amazoniaren suntsipenaren atzean. Euskal Herrira bueltan, kultur arloan Durangoko azokan parte hartu nahi duten sortzaileek datorren urriaren 7 arteko epea dute euren proposamenak bidaltzeko. Azoka datorren abenduaren 5 eta 8 bitarte ospatuko da.
lortu duguna gurean egoteko berandu goaz egiteko zua aldoak eta zaude guztiak baina gurik lekoa ezanen gaztea arizteak etzateko enkartasun osoak Esne Beltzak amaiera emango dio bere musika ibilbideari datorren otsailean, 18 urte holtza gainean aritu ostean, talde gipuzkoarrak azken kontzertua eskaineko du Bilbao Arenan 2025ko otsailaren batean. Guazen bai, Esne Beltza, Xiberlutz, Rockyman, denak eskiak haidia duain. Nire babeseran, egun sentiaren aurrez zatoz. Nire barreneran, nire uantzeran, iluna barra heldu bate. Gaur zurekin gelditu nahi nuke. Gure albisteak hauek izan dira, informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian, ongi izan eta laster arte.
Euskadiko altxor bat gogora ekarri zigun Airak. Peio Erramuzpe Sarako musikariaren proiektuak 2023an ikusten duzu goizean. Bertsio ederra benetan Airaren hau. Abesti zahar herrikoi baten bertsio bat berriro ere, baina argi dago esperimentazioa duela, berritzeko asmo bat sustraiak hartu eta hortik zuhaitzaren adar berriak sortzekoa. Eta esango nuke orain jarriko dizuedan beste artista honek bere proiektu osoaren funtsa